Ongi etorri gure YouTubeko kanalera, gaurkoan txirrendulariak web saioko laugarren atala dugu. Gaur, Euskal Herriko txirrendularitza afizionatuko taldeak aztertuko ditugu eta euren plantilla guztiak ezagutuko ditugu. Baina lehenengo errepasa dezagun zer gertatu da Euskal Errepideetan asteburuan. Titular nagusia Zumaiako lasterketa izan zen, abiatzen torneoaren debuta, lehenengo urtea torneo hau egiten dela, eta bertan Mark Brustenga Karroal taldeko txirrendularia gailendu zen. Gero beste 3 proba izan ditugu, 2 juniorrena igandean Eibarren eta Bilatuertan, eta 3. bat kadeten erlojupeko bat Donostian. Eta gogoratu, hurrengo asteburuan proba bakarra dugula, Euskal Herria txapelketa hasiko dela juniorrentzat Donostiako Egia auzoan, igandean. Eta orain, az gaitezen afizionatu taldeen errepasoarekin. Eta hasteko talde xumeentatik hasiko gara eta gero handienak ezagutuko ditugu. Lehenengoa, Zabalgarbi Cycling Team taldea da. Zabalgarbi taldea, ohiko legez bere profila jarraitzen du eta formazio taldea hartzen dugu Euskaditik eta Nafarroatik eta hainbeste probintzia batxutatik txirrendulari mordoa hartuta, plantilla zabala dutelako, beti haiei aukera emateko txirrendularitza probatzeko eta juniorretik paso emateko. Euren plantilla honako hau da. Batetik, zuzendaria Koldo Gotzaga eta txirrendulari artean ditugu Aitor Martínez, Iker Bidaurrazaga, Miguel Carrasco, Jon Zenika Zelaya, Igor Ruiz, Javier Méndez, Peio Pérez, Andra Mondarain, Óscar Pérez, Daniel Ugarte, Garikoitz Bernardino, Marcos Potes, Irai López de Abechugo, Erik Betanzos, Iker Bidaurrazaga, Asier Larrañaga, Erlantz Calvo eta Rumaniatik etorritako Alex Lorin Desekan. Eta talde bizkaitar batetik, oain Gipuzkoako talde klasiko batera jungo gea. Eibar txirrendulari taldea, lehendik Eibar Energiairia eta lehenagotik Debabarrena taldea, talde mitikoa Euskal afizionatutan. Azken urteetan bezala, zuzendaritza Galder Lazuenek eramango du, eta txirrendularin artean baditugu batez ere nabarmentzeko Telmo Senperena, azken proban Zumaian oso esprint ona burutu zuela eta honen artean ibili zela, eta lehen esan dugun bezala Bizkaiko Zabalgarbi taldearekin, hauek ere tarteko pausu bat eskaintzen dute junior eta afizionatu artean, afizionatu gorenen artean, eta aukera asko ematen diete lehenengo urteko afizionatuei. Bertan ditugu talde honetan, Galdar Lasuen zuzendari bezala, eta gero Mikel Pérez de Ómanos, Iker Mancebo, Mikel Berasategui Goenaga, Asier Pozo Notario, Mikel Mancesidor Lazcano, Joander Uribe Salgo de la Fuente, Margen Aristegui Otamendi, Jon Morillo Trinidad, Imanol Morales Belza, Miguel Ledesma Blanco, Telmo Senperena Oyarzabal, Urko Senperena Oyarzabal, Aimara Estarango Ikoetxea, Txomino Soro Gutiérrez eta Alfonso Roca Luque. Eta talde klasiko batetik Gipuzkoarra, oain Napar talde klasikoenetarikoara jungo gea. Egia da, Nafarroan ditugun talde guztiak klasikoak dira, batetik Lezarte, Caja Rural, Telkom eta La Torre. La Torre bizka beti ahaztua izaten da, egia da, Telkom taldeko oinordekoa da, edo filiala, baina klasikoetan klasikoa da, batez ere bere zuzendaria Jose Ignacio Armijok urte mordozka darama txirrendularitzan, eta beti talde xume hauetan esatean ari garen bezala aukera ematen diete hainbat txirrendulari, eta baita ere Telkomen proba eremu esatea, kanpotik ekarrikatako txirrendulari bat hemen probatzeko aukera ematen dietelako. La Torren izango ditugun txirrendulariak hauek izango dira: Adur Barandieran, Aritz Kogos, Anartz de Ibero, Carlos Hernández Mesikarra, Oiar Larrañaga, Óscar López Urroz, Igor Mesanza, Ekain Saez, Ioritza Zanza, Mikel Delgado, Mikel Irigoyen, Aritz Morgado, Guillermo Rubio, Mikel Barandiaran, Miguel de Santos, Álvaro Galar eta Rubén Llorente.
Guazen oain berri bere Bizkaira, Eiser Irumen taldea Durangoko taldearekin. Aurten berritasun handienen artean bere zuzendari berria dugu. Beñat Intxausti, txernoi profesionaloia, gogoratu Euskal Herriko itzulian podiumean digindakoa da, eta egia da, azkeneko urteetan bere karrera profesionalean zailtasun asko egon zirela gaixotasunak medio, baina oain txerrundaritza profesionala alde batera utzi eta txerrundari gisa, oain afizionatutan bueltan dugu zuzendari bezala talde bizkaitar batean. Beñatek esperientzia asko daka eta hori transmititzen saiatuko da txerrendulari hauei. Tartean, Sergio Diego, Daniel Cavia, Iñaki Trujillo, Gontzal Arregi, Iker Barandiaran, Iñaki Guaresti, Markel Rodríguez, Carlos González, Eneko Pérez, Asier Uribe Navarranetxea, Alex Asman, Britaniarra, Ferguson Robinson, Britaniarra ere, Imanol Álvarez, Jokin Sarasola, Jon Polledo eta Patxejo Aristi. Guazen oain segarren taldearekin, Arabako talde bakarra, eta taldeen artean izen zailena dakana. Usted ondo esango detela. Elektroalabesa, Zuia, Be Safe. Edo gutxi gora bera, barkatu izone, gaizki izaten badet. Talde hau, aurrekoak bezala, formakuntza talde bada, txerrundari gaztei aukera emateko, baina iaz zorionekoak izan ziren eta Euskaldun txapelketako eta bere historia osoko lehenengo garaipena lortu zuten proba banetan gogorrean, konfinamendu bat ageroko Lazkaomendi proban, eta Julen Latorrek irabazitako karrera hortan, talde hau iragazteko eta honen artean burua gutxien esateatzeko prestagola erakutsi zuten. Aurten gainera, taldea eraberrituta dator, ia saiara bai izan, oain beste babesle eta beste entitate sartu dira, eta baita beste klub ere, eta talde berritu bat osatu dute. Zuzendaritzan, Xabier San Sebastian dugu, txerrendulari goia, erakustaldiak emandakoa Euskal Errepideetan, eta bere gain izango ditu txerrendulari hauek. Oiera Lama, Endika Balza de Vallejo, Jakub Pilezek, Andrés Arratibel, Aritz Bartolomé, Álvaro Cobo, Joseba Torres, Erik Arroyabe, Arkaitz Duque, Sergio Grajera, Flavio Ortiz eta Miguel Sáenz. Orain beste talde batekin goaz, beste napar talde batekin, lehen atorre taldea zitzein badizuegu, orain Telkom taldea. Bi talde hauek talde nahiak hartzen ditugu, erakunde berdinaren baitan daude, bat gehiago ibiltzea Espainiako Kopan eta estatu osoan karrerak ite ditu, datorre egia da hurbileko karreretan ibiltzeala, gazte bagoei eta pixka taulago dabiltzan aukera ematen. Telkom taldea ohikoa den bezala, herrialde exotikoetatik ekarritako txerrendularia ditu, aurten bi poloniar ditu bere taldean, eta azken urteetan zuzendaritzan ibili dian Otin Jauna, Inigo Leatze eta Arkaltza Muntxastegi izango ditugu. Taldearen osaketa honako hau da. Kakper Krawiek, poloniarra. Kakper Esmerzek, poloniarra. Daniel Martín, Jon Jurio, Iker Seminario, Jose Marín, Nicolás Aguirre, Jon Altuna, Eneko Aristegi, Enaitza Hierbe, Oti Elcano, Pablo García, David Lozano, Raúl Bastida, Mikel Valls, Aitor Garmendia, Iker Cerviño, Miguel Azcona, Eglar Esteban, Ondillo Ruzmendi, Eder Ruiz de Ugera eta Eneko Izagirre. Orain, buelta gintezen Gipuzkoara eta beste talde Gipuzkoarra, aurten beste talde bakarra. Aurten Gipuzkoa bi talderekin gehatu da, Laboral Kutxa oain Bizkaitarra dalako Euskadi Fundazioaren menpe dagoenez. Eulen taldea, talde gaztea dela, zen dezakegu, da bere zuzendaritzak urteak dara mazki afizionatu mailako txerrendularitzan eta txerrendularitzan orokorrean. Aurten, David Etxebarriak jarraituko du zuzendari lanetan eta Ismael Etxarri manager lanetan. Iaz, garaipen polita lortu zuten Ereñoko karrera oso gogorran, Joseba Lopezekin. Josebak erakutsi zuen iragazteko gai dela, eta uste dugu aurten Josebak bere burua baino gehiago erakutsiko duela honenen artean eta lasterketa gogor asko irabaziko ditula. Taldearen osaketa honako hau da. Unai Kueba, Etxeberri Arteun, Eder Camino Arteaga, Odei Murcia La Laguna, Inigo Izagirre Mujika, Alex Uranga Arriaga, Aritz Erasun Etxaniz,
Gaizka Urrutxaga Etxeberria, Andoni Azkarate de Moreno, Asier Azkarate de Moreno, Joseba López Cuesta, Joni Barluce Alberdi, Julen García Díaz, Patxi D'Artaller, Santiago Martínez Velázquez eta Santiago Mesa Pietralunga. Guazen orain beste talde batekin, orain Bizkaira goaz, eta iaz talde nagusina edo protagonistana izan zana. Garaipen gehiago eta politenak lortu zituna, bake taldea. Talde zaharrena, Euskal Herriko tropelean, bere garaian profesionaletan ibilitako taldea aukizuna, aurten afekzionatutan jarraituko du, zuzendari berri batekin, iaz. Bi zuzendari eukizitun eta biak azkenen profesionaletan bukatu zuten, eta aurten berriz ere beste zuzendari berri bat hartu behar izan dute, profesionaletatik datorrena, Eskairen turretan klabe izan den gizon bat, David López, Bizkaitarrari buruz hitz egiten ari gara noski. Esan dugun bezala, iaz garaipen ederrak lortu zituzten, baina aurten garaipen horiek lortutako txorrendulariek profesionaletara salto eman dute, beraz taldea lidertzarik gabe geratu da, talde oso euskalduna, ia danak bizkaitarrak baitira, eta prozesu berri bat azten ari joana, talde hau berritu, talde hau berrioren martxan jarri eta garaipenetara begiratzea, baina hemendik urte batxutara. Taldearen osaketa, esan dugun bezala, Egoitz Aranzeta, Oier Gallastegi, Imanol Madariaga, Unai Zoilo, Mikel Agirrebeitia, Gels Kansola, Unai Hierro, Beñato Naindia, Iker Trigo, Lander Lartitegi, Joan Albert Riera, Sergio García, Borja Romero, Rubén González eta Julen Lagarda. Eta orain guazen Euskal Herriko 3 talde indartsuenekin. Lizarte, Laboral Kutxa eta Jarruale Erregea. Talde hauek izan behar dira puntako txerrendulariak eramango dituztenak, ikusten ari gara da, bai Jarrualek eta bai Lizarte Kantabrian irabazi dute asteburu honetan, Laboral Kutxa hor egon da beti, beraz lehia politak ikusiko ditugu 3 talde hauekin. Azteko, guazen Arrosekin, guazen Galibier taldearekin, guazen Lizarterekin. Aurten berritasun badakat zuzendaritzan, Javier Ruiz de Larrinaga izango baita euren zuzendaria Jon Armendarizekin batera. Talde honetan egia da, txarrunari asko profesionaletara pasatzen dian, zuzena Inkerfarmara beraz, liderrak erraz pasatzeak ekartzeu Lizarte batzutan buru gabe edo lider gabe azkar geratzea urteetan bat ondi bintzen denean erraz pasatzen dutelako, baina txerrunari honak dituzte eta gogoratu Igorarri eta Naparra iaz eta azken 2 urteetan erretan gauza oso politak egindakoa, aurten afekzionatutan bere gandik gauza oso onak espero ditugu. Taldearen osaketa 22 txerrunariekin ondako hau da. Igor Arrieta, Unai Aznar, Pablo Carrascosa, Pablo Castresana, Pablo Castillo, Iván Cobo, Daniel Criado, Unai Esparza, Sinué Fernández, Jon Gil, Mateo González, Jorge Gutiérrez, Javier Ibáñez, Pau Miquel, Antonio Nieto, Miquel Retegui, Juan José Rosal, Raúl Rota, Eugenio Sánchez, Sergio Tu, Taiwaneko txerrendularia, Diego Uriarte eta Dylan Wesley, Britainiarra. Azken aurreko taldea, Laboral Kutxa taldea dugu, mutien Laboral Kutxa, 23 urte zazpiko taldea baita. Talde honek berritasun handiak dazka, Goierreko txerrendularitza bultzatuz erakundearen gandik alde egin du, eta orain Euskadi Fundazioaren gandik zuzenean kontrolatzen du. Talde honek 3 txerrendulari puntan ditu, errepasatu genituen hemengo bideo honetan, hauek dira Unai Iribar, Xabier Berazategi eta Xabier Izaza, eta baita ere, estruktura aldatu denez, zuzendaria ere aldatu da, aurten Jon Lazkanok hartu ditu taldea honen gidaritzapenak. Talde osoaren egitura honako hau da: Adrián Barros, Ailetz Laza, Ander Amonarriz, Ander López, Aritz Urra, Asier Castilla, Asier Etxeberria, Edu Santas, Eneko Oitz Azparren, Ibai Ruiz Arkaute, Iker Mintegi, Iñaki Murua, Iban Gómez, Jon Arakama, Unai Iribar, Xabier Berazategi, Xabier Isesa eta Xabier Murias. Eta bukatzeko guazen azken taldearekin, Jarrual Erregea taldearekin. Talde honek iaz Euskaldun Txapelketako talde honena izan zen, eta horregatik dugu azkenekoa jarraipena ematei bere proiektuari, Miguel El Rio
Javier Murrialdai eta Inigo Altuna zuzendariekin, egia da gure Inigo maitia, oraintxe bertan kanpo dugu zoritxarreko eroriko batengatik, animo Inigo, baina hemen esango dugu talde hau gerra ematen eta dagoeneko bi garaipenekin Mark Rustenga txerrendulari katalanarekin, beraz hauek argi erakutsi dute irabazteko prest eta gai diala. Baita ere esan behar dugu talde handiena diela, 23 txerrendulariekin, tartean Nafarrasko eta Gipuzkoarrak eta Arabarrak bai, eta hauek ditugu talde honetako txerrendulariak. Adrián Los Arcos, Fran Benacer, Mikel Olaechea, Aitor Alberdi, Jaime Romero, José Rebollo, Alejandro Franco, Raúl López, Miguel Sánchez, Iñaki Díaz, Julen Arriola Bengoa, Pablo García, Joan Alonso Kolombiarra, Marc Rustenga Katalanarra, Andoni López Abetxuko, Pau Llaneras, Joan Llaneras semea, Alfonso Pla, Richard Güera Ecuadortarra, Carlos Oliver, Alberto Serrano, Callum Johnson Britaniarra, Mikel Mujica eta Oier Ibarguren. Beno, eskerrik asko hau izan da dana, egia da aste honetan ez ditugula aficionatuak Euskal Herria lehiatzen ikusiko, badakigu ze zailtasun izaten ari dian antolatzaileak lasterketa antolatzeko, tamalez Urritxuko karrera bertan bera geratu da, baina beno, hurrengo astean ja Espainiako Kopa Euskal Herrian hasiko da, estondoko klasikoarekin, gu bertan izango gara, eskerrik asko zuei beti bezala pantailan bestaldean egoteagatik, eta hurrengo arte, agur.